oso argi sumetzen dit, noiz naun oso nervioso kontzertu betekin, amez gaiztuekin. Me cago en Dios, que no llego tal. Claro, hori da autopresioa, estresa, ilusio asko jarrita, ordu asko jarrita proiektuen, eta gara, nahizu atiatzia dena perfecto. Zergatik. Zergatik ari da erokeria guzti hau sortzen zetaken inguruan. Bidaiak, elkarrizketak, milaka eta milaka lagun kontzertutan. Zergatik. Nik asko sinisten dut zetaken. Punta-puntako lantalde bat, musika elektronikoa, euskal mitologia. Zetakena proposamen artistiko sendoa dela sinisten dut. Baina hori alda benetan erokeria guzti honen azalpena. Hausnartzen hasi, pixka bat raskatu eta uste dut guzti honen atzean gauza bat eta bakarra dagoela. Euskara. Eta honanun, Beriain mendi azpian dagoen Sakanako herri txiki horretan gaur oso festa berezia dute. Bertakoi eskerrak eman nahi dizkielako, Pello Repalazen taldea. 1000, hori da, plazatxo hortan txartzen direnak. Olako herri txiki batean 1000 pertsona biltza da errekorra. Ospatzekoa da hemen sortu den batasuna eta auzolan grina. Kontzertu berezi bat antolatu dugu, erdi sekretuan. Non eta Uneinuko plazan, 50 biztanleko Sakanako herri txiki honetan. Bai, kristona da. Gertatzen ari zaiguna kristona da. Y ella nos conquistó, eso es verdad. Bilakaera sano baterako behar dudala jendeak kaina pixka sartzetia. Bai, gara gaua eta eguna. Ta kantu hau biona. Eta talde bat, elektronika, eta ez dakiz zer, eta ez da, hostia, ze izango dute da, eta izan zan zetak. Eta Uneinutik Iruñera goaz, Nafarroa arena da. Mito Aroa izeneko show berezia egingo dugu urtarrilean. 30.000 lagun, euskaraz, gure kapitalean. Historikoa izango da. Orain, gure unea iritsi da. Batu gaitezen. Ez da kontzertu bat, Mito Aroa da. Zetak da.